Gasteizko eta Nafarroko gobernuek COVID-19 dela eta kontingentzian planak egin dituzte langileekin hitz egin gabe. Hau kontutan izan da, LAB sindikatutik gure proposamena bildu dugu txosten baten. Bai eskola jangelen inguruan eta bai eskola garraioen zerbitzuaren inguruan. Lotura izango duzue hemen txostena deskargatzeko. Eskola jangelaren inguruan txosten honetan atal ezberdinak jorratu ditugu. Ikaslei dagokienak, antolakuntzari dagokienak, langileak eta espazioa. Espazioaren inguruan landu ditugu, bai ofisa, bai aldagelak, bai sukaldeak, bai jolastokia eta azkenik nola desinfektatu eta garbitu behar diren jangela beraiek. Eskola garraio zerbitzuari dagokionez, horren beste aipatzen dugu. Ikasleak, langileak, autobusak eta jolastokiak. Egindako txosten hau, bai Nafarroko gobernua eta baita Gasteizko gobernuko hezkuntza sailei bialduko diegu. Eta bide batez, berriro ere, beraiekin biltzeko eskaera egingo dugu, langileekin hitz egin dezatela. Eta bukatzeko, argi eta garbi esaten dugu, jangela guztiak eta eskola garraio zerbitzuak bermatu behar direla, murrizketarik gabe eta lanpostuak bermatuz. Gu ere, hezkuntzako langilea gara. Kalitatezko zerbitzu publiko eta indartsu baten alde.